zeran zagoze, martxa hundiga zozpatzeko prest, norbaitek esan du jaialaiak direla eta marijata dela pertsonai nagusiena zatoz gure gana herriko jaiak ospatzera etorri mungira hemen dau behar duzun guztia zatoz gure gana dantza alaitasunarekin etorri mungira eta ondo pasa. Eukiko duguz, kirolak, musika eta dantzak, eta baita ere, urteroko zukalki eguna, eta egarriak entzeko, daukaguz tabernak da txosnak, eta goizaz natzeko, ziztularien soinuak, zatoz gure gana, herriko jaiak ospatzera, etorri mungira, hemen dau behar duzun guztia, zatoz gure gana, dantza alaitasun